Neutroa iruditzen zaigun ezer ez da hala. Eli Pagolak eta Amaia Agirrek argi dute hori. Bertsolaritza, gizarte osoa bezala, pentsamolde heterosexualetik eraikia eta irakurria da. Hortik abiatuta, antolatu izan dituzte boio bertso saioak deitutakoak, bertsolari boieren kezkak, diskurtsoak eta umorea partekatzeko gune direnak. Saio hauei buruz eta bertsolaritzak LGTBIQ+ mugimenduaren baitan egin duen eta egiteko duen bideaz aritu gara biekin. Eta ze beharretatik sortu ziren olako saio hauek? Enitzan gogoratzen eta, saio alakaizari izketan hola hasita galdetu nion, eta segituen etorri zitzaidan lehenengo saio hura ez da, eta zan, oen dela 3 urte, 2019ko ekainaren 28-aren bueltan antolatu zuten, eta helburua omentzan, hasiera batean ikusgarritasuna ematea, ez da, eguna aintzat hartuta, LGTBIQ+ kolektiboaren ispilu edo erakusleio bat izan nahizun, ezta, eta zabalkunde bat eman nahi zitzaion, eta hain justu entzule berri baten gana iristea zen helburua. Gero gogoan daukat, azkenean holtzako 5 protagonistak, 5 lesbiana edo 5 goilera izan ginean, eta orduan lagin bat baino etzan izan, ezta. Eta hortik uste dut sortu zala gero, hor potentzial bat zegoela eta bide urratzaile izan zitekeela gisa hortako saioa, eta hortik uste dut etorri diala bestelako saioak ere. Igual, bestelako saiotan, ohiko saiotan ez gara hainbeste tokatzen, ja ez da hainoikoa gure kintako edo gure gertuko emakumekin kantatzea, orduan, oiera geanekin elkartzea are ezoikoagoa da, eta bada beste atmosfera bat sortzen da, beste ekosistema bat. Ni beldur pixkat ematen diote adibidez, olako saiotan askotan irakurtzea identitate sexuala bezala, eta nire ustez boilera izatea ez da hori bakarrik. Gehiago da, ez da zeinekin oheratzen zean edo zeinekin ligatu nahi dezun edo zeinen desiragarra izan nahi dezun edo zeinek sortzen dizun desira baizik, eta hortik harago dijoa beste nola harremanak beste nola bait ulertzeko bide bezala daukat, eta nik uste saio horiei zor diegula hori plasmatzea ere. Hori lortuko ez bagenu orduan zentzua galduko lukela horrelako saio batek. Zer nahi izaten da plasmatu holakoetan? Ni behintzat, hasteko elkarrekin egoteko beste modu bat. Oso desberdina ditzen zait gure artean ere, adibidez, nahi patetelako desira nola ekartzen da gaira, elkarrekin ze harreman dauzkagun, edo besteekiko edo munduan tratatzeko edo munduan egoteko ze posizio edo bakoitzak ze bizipen dauzkan, eta alde hortatzen laguntzen dula, asko konpartituak izango dialako, gero beste asko ez. Bertxotan gabiltzan boilerak elkarrengandik oso desberdinak dira, oso leku desberdinetan gaude eta oso puntu desberdinetan ere, nola esateko. Eta gero ateratzen dira, beste saio ohikoetan bilatu egin behar dituzun edo zeharka datozen edo implizituki hola gaiak, ez da bi aipatzearen abaniko zabal batetik hartuta, adibidez, niri esekula ez diate saio ohiko batean amatasunaz galdetu, bai? Orduan, nik badakit zentzu hortan nola naizen irakurria ama bezala. Eta hor badaukat nik barne borroka pertsonal bat, ez zaidalako bat ere gustatzen, ez aldiro demostratzen aritu beharra, ama biologikoa ez izan arren, bai? Nire bikotekidea den bezain ama ere bana izela, ezta? Eta hor, gogoan daukal pare basaiotan oso natural, itzentzala, nire ama izateari buruz, inork gaia espreski zu etzera ama biologikoa ez, bai? Orduan, olakoak, beste batzuetan rekalkatu behar dianak, edo badirudi hor alegin bate egiten dela, edo bikote harremanetan, badirudi bikote harremanetan, botere harremana soilik heteroetan dagoela, ez da? Eta badao, esan bikotetan ere badago botere harreman hori, eta badao alderaketa hori, eta badago rol banaketa, eta ez. Orduan, hor oso lasai konpartentzia, kode berean aigalako. Eta humoreare egiten dezunean,
zilegitasuna sentitzen dezulako, botere harremanei horren gainean umorea egiteko. Lehen entzulen mota bat aipatu duzue, antolatzaile, egitarau, lekuak, nolakoak dira zuen plazak, nola deskribatuko zenituzketen? Askotan pista guk eman behar izan dizkiegu, edo iritsi gean lekuan konturatzen gea, ez dutela inoiz antolatu bertso saio bat, ez dakitela bertsolarien jarduna nolako izaten dan, ez gure arteko konplizidadea, ez iraupena, bai? Ez baldintzak zeintzu dian, ez megafonia aldetik, ez berrintzait, ez infrastruktura txiki hortan, ez da. Eta gero nire ustez dago, beraiek ez jakintasunetik ere eraberean zen modu naturalean eramaten duten badakitelako elkartzen gaituen sare bat badaola. Bueno, tokian tokikoa, igual asko dira, izan ditezke modu batzuk hola dira, eta beste batzuk dira betiko antolatzaileak edo betiko talde feminista neondan antolatzaileen bat, baina gero igual, gero azkenean gu ezkea hemendik kanpo bizi dian batzuk, baizik eta guk ere baitugu harreman sareak, eta asko dira ezagunak edo lagunen batzuk esan jo, inbarko genuke horrelako saio bat, eta hori igual ez da hain bertso mundutik urruti dagoen pertsona bat, baina bada, konpartitzen dugun beste mundu hortan edo kodigo hortan antolatzen dudan saio espezifiko batzuk. Denak ez dituzke irudikatuko saio guztiak dianik bertsoaz ezer ez dakitenak. Kanonak apurtzea. Nik zalantza asko izan ditut, eta oraindik dauzkat ez aldiro haizea segun ondi jotzen diten desberdin pentsatzeko joera daukat gai honekiko igual. Batzutan ere egiten ditelako, ez? Egia da, boio saio batian parte hartzea badala zure burua remarkatze bat, alegia inork ezer esaten ez duen arte, hetero bezala irakurria izango da normalki, eta zuk zure burua boio saio bateko kartelian ikusten dezunean, ja hor publiko egiten dezu beste atal bat, alegia marka bat egiten diozu nolabait aurrekoari. Eta nik zalantzak euki izan ditut, gero egia da funtzio importantziak ikuste izkiotela, beste markatze horri behari ere, izan saio feministak egiten dian bezala, edo bestelako saio asko egiten dian bezala, hori ze desberdintasun egon daiteken, boio saio batetik saio feminista batea. Eta batzutan oso argi ikusten dut premio hori, eta beste batzutan lausoago egiten zait pixka bat. Nik uste balare, gero, oroar saio askotan eta izaten danean, eta gero ikusten danean bestera baterako antolatzaileak biltzen diala, bestera baterako publikoa sortzen dela, beste atmosfera bat sortzen dela, horrek azpimarratzen dula badagola premia oraindik gure zalantza propiotatik harago, hor badagola beste eremu bat bertsuak asko daukana jasotzeko, emateko ere seguru aski izango duna, eta horregotea garrantzitsua ikusten dut. Bertsolaritza eremu eroso edo irisgarri bat iruditzen zaizuen LGTBIQ+ kolektiboarentzat? Nolabait esango nuke, eta ez da ondo azalduko eten, baina bertsotan egitea bea, badala boteriai kontra egiteko modu bat edo oso eremu maskulinoa da oraindik ere, bada publikotasun batian jartzen duzu zeure burua, eta hori ja bada, ez dakit, errebindikazio bat edo altxamendu bat nolabait esateko, hori egiten dezuneako ja bada alduntze txikitxo bat edo, eta hortikan, boiera izatea, pausa handi bat dago, baina ez nahiz harritzen, nabarmen egiten zait, bertso munduan proportzioan zenbat boiera dauden da zen marika gutxi dauden. Eta iruditzen zait, oinarrian arrazoi berdina egon daitekela, hori beste norbaitek ikertu beharko luke, edo esan beharko luke, baina arrazoi berdintxoa izan daitekela, alegia, zuk azaltzeko bertso eskolan denen aurrian, eta zuk bertso bat kantatzeko hori dana egitea iristeako gauza asko egon behar dute atzetik. Zuen identitatea nola sentitu izan duzu bertsolaritzaren barruan? Sentitu duzue, esan ezagun, aurrez edo identitatea plazaratu eta gero zerbait aldatu dela ondoren? Nik egia esan ez bereziki, baina
nire kasua pentsatzen dut, beste batzuena ere izango dela, ezta. Ni horre bilen naiz ez dakite nora ezean, edo definitu ezinik, edo sinistu ezinik, edo onartu ezinik. Atera nintzanean ere, armariotik atera nintzanean, onartu nire lehenengo aldiz ere, ez dakit, Euskal Herriko finalerdi batean egin nun, ezta. Entzule desente zeudenean, eta gainea fikzioa baino askoz sinisgaitzagoa zen historio erreal batekin, ez da. Orduan, nik ez dakit premia baneuka, baina segura asko haurdunaldiare hori aitzakiatzat hartu nula. Askotan pentsatu izan dut eta sekula ez dut garbi izan, baina igual baliteke behar bat eukitzea eta hor pausua emateko baitzakia bat behar izatea. Ni naiz bereziki femenina izan, ez da, boiera bezala identifikatua enintzanean ere. Eta hori, nire bizitzako esparru askotan pasa da. Orduan, pixka bat nik jaso nuna bai izan zen, ni pixka bat aklaratu nintzanean, sentsazioa bazan, bai, beste guztio bagenekin, baina ongi etorri mundura. Pixka hori da, baina horrek nola irakurria izan da izen hortan, uste lehen ere ez nintzala gainerako emakumeak bezala edo emakume prototipo asko bezala irakurria eta horrek ez duela inbesteko aldeik eragin. Hilean mozteak zer lakarren, adibidez. Zehortia gorpuzten dezu zerbait. Ez da oso ondo zer, baina gorpuzten dezu eta hor asuk esan dute rapatu nintzanean, ja bat batean sentitu nun ez nintzala hain desiratua edo momentua dauzkazu. Desberdina da baita ere saio batean nola jantzitazua zen, adibidez. Femeninago baldin bazoaz, beste nola baita irakurria zea, bertsolarian gandik, publikoan gandik, zu ere beste jarrera batekin zua segura aski, zu beste posizio bat hartzen dezunean edo beste aldarte batekin zua zenean ere, horrek asko eragiten du, baina hor badago ja zigilu edo zerbait badakizuna, alia tipa hau tipekin eratzen da, eta hori badakigu. Horrek nik uste eragina badukala. Eta belaunaldi berriak badatoz, eta bertsolaritza ere aldatzen da, maila berean edo behintzat nahiko paraleloki. Eta belaunaldi berriak bai badatoz, nola ikusten dituzu edo gai honi? Makina batzu, jefa batzu dira datozen da. Nik horrexaren, eta askotan beraiek zabaltzen izkatela begileak, ez? Eta askotan nahi padeten esaldi bada, baina guk detektatzen edo ez zerbait usaintzen genion horri hauek detektatu izena jarri, bai? Eta gainea hori nola eraldatu edo hori bere hortan nola bizila estrategiak barrenatuta datoz. Baliteke guk bidetxoa iriki izana, bai? Baina nik uste dut bidetxo hori beraiek zabaldu dutela, beraien neurrira. Ez dela bertsolaritza uste dugun bezain neutroa eta horre ematen dian harreman horiek eta botere horiek daukatela eragina geroko argazki horretan.